Xorosin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Tira, Xorosin irratian goizeko saioan aintzinera segitzen dugu, eta Frantsisen konsolatorioan sartzeko ordua da. Edo zein kezka duzuela, edo zein duda, badakizue, deitu, eta saiatuko gara, bazuen arazori irten bide bat, topatzen. Eta saiatuko garela diot, izan ere aste honetan, aholkulare iranetan aituko diren, bi adituak ditut parez pare. Ilargi Urrutiko etxea, astronomian doktorea, eta Zigor Izugirre psikologian lizentziatua, eta beldurretan espezializatua. Egunon bilei. Egunon bai. Egunon bai, Zigor. Bai, egunon. Ilargitik hueltan, mentxe hueltan, jarri lasai herrin. Bai, Ilargi Urrutiko etxea. Urrutiko etxea, ze pilotari txapeldunaren familikoa dola? Bai, Mikelen osaba bat, nire atxaren lehengusua da. Bai, familikoak. Horia. Tarandugu astronomian doktore zaitugula, Bai. Tira, nik joan den astean egon zen zaurine bezala, kurrikuluna bete behartzela eta zerbait egin behar, eta astronomia egin nuen. Baina bertzagaietan ere aditu naiz. Espero dut nire parte hartzea lagungarri izanen dela. Hala espero dugu. Zu lasai, tira, Zigor Izugirre. Ongi eraldut ez? Bai, hala da. Berez Izagirre naiz, baina fobietan aditua naizenez, ingurukoak Izugirre deitzen hasi ziren eta hola gelditu zait. Baina gustora ez? Bai, arras gustorat. Halare, deus baino leno, nik ere argitu nahi nuke, berez psikologoa naizela. Baina zaurine, argine eta ilargiren gise, nire oro jakilea naizela eta gai guztietan ederki modbatzen naizela. Egia erran, astronomian baino gastronomian hobe modbatzen naiz, baina tera. Bai, garabi. Batira, denborarik galdu gabe, guazen gaurko saioarekin. Frantsisen konsolatorioa dau. Edo zein duda duzuela, edo zein kezka, deitu lasai, beretzi bat batera, edo idatzi gure WhatsAppera, 6 zazpi bat 6, beretzi lau zazpira. Ben, gure adituek barazok konpontzen lagunduko izuete beraz, deitu, beldurri gabe. Eta ja, ustez badugu norbat ere, Frantsisen konsolatorioa, bai erran? Bai, egunon. Egunon bai, nortzara eta nondi deitzen duzu? Lesakatik deitzen dut. Lesakatik, eta izena? Nahiago dut izenik ezman. Eta hori? Anonimotasuna altxatu nahi dut. Tira, errespetagarria. Eta ze pasatzen dizu ba? Bai, erran aitortziak lotxa ematen dat, baina tira. Kontu da bihar San Fermin egune dela, eta aurten lehenbiziko aldiz, zubi gainekoa dantzatuko dutela. Jo, ze ohitura polite, ze derra. Bai, polite, derra, ikusteko, baina ez dakit. Behin taberriz ametsin dut. Dantza erdien zubitik errekara, erortzen naizela eta kakinen nago. Beldurra? Bai, ikeragarri da. Eta ez dakit bierkoa nola atrako den, baina aitz gaizki pasten nahi naiz. Uretarat erortzeko beldurre zara, zur arazoak izen badauke. Plastafobia, omnitze gastatzen zaiotena. Bai, baina ni dagoeneko baiezkoa emana dut eta orain zeinen dut. Ezin dut gibelatin. Nere kapitainak eta nere deantzalaunek eluketen tenitiko. Ez dakit zerri. Nere burue uretan kusten dut eta inguruen jende guztien nere kontura irriz. Hau lotxa. Tira, ez estutu, zu lasai, zuk pentsatu Petrila zabala dela eta zendu erreka hor dagoela. Bai, nola antzi. Gainera errekara erorizkero, ez, denek irri egitea bakarrik. Erreka erdi utzi dago, eta artiko nuen golpiare hor dago, ez dakit. Kasuaren larritasuna ikusite, iduritzen zait terapia egitea izein dela obren. Terapia? Bai, terapia. Ta nola? Zuk errepikatu nik erraten duten guzie. Erki? Lesakarra naiz eta harro nago. Oi? Bai, errepikatu. Lesakarra naiz eta harro nago. Lesakarra naiz eta harro nago. Lesakarra naiz eta bihar zubi gainekoa dantzatiko dut.
lesakarra naiz eta bihar zubi gainekoa dantzatuko dut. Zubi gainekoa dantzatzea lesakar batek egin dezaken gauzarik ederrena da. Zubi gainekoa dantzatzea lesakar batek egin dezaken gauzarik ederrena da. Ze, orain hobekio, ezta? Ba, hola, haunpetu naiz, bai, pixketo, eta ez da ez dut beldurri sentitzen orai. Baina hobek ezaude ez? Ba, bai, lehenago baino bai, baino oiniken, ez dakit, Nio, madarikatu ebaiezkoa manuen eguna. Ba, ez desesperatu zu, ez etxi. Lasai azkeneko proba bat inen dugu. Azken aukera. Azken aukera? Bai, ikusiko izu, unekin ez bazara motibatzen, ba, tira, betire, errepikatu nerekin. Bota. Julian Jantzik ere zubi gainekoa dantzatzen zuen, eta etzen sekula uretara terori. Julian Jantzik ere zubi gainekoa dantzatzen zuen, eta etzen sekula uretara erori. Julian Jantzi ez bazen erori, ni ere naiz eroriko. Julian Jantzi ez bazen erori, ni ere naiz eroriko. Ze, orai hoe? Hobe ez, aixo hobe, klaro ez, nik ere inen dut. Jo, orain bai, haupa lesaka, haupa Martxel, eurre, gora San Fermin. Jo, mileskarre, ez dakizu nola estimetzen duten zuen laguntza. Bihar, azkeneko jauzia, zuei eskenia izanen da. Ze horea. Tira, mila esker zuire eta animo, motel? Ja, kontainuen da mutikua. Frantzisen konsolatorioan segitzen dugu, edozein kezka edozein duda luzuela, badakizue hemen txeko de hoiei irtenbide matxeko pres. Eta badu bertzei bat, Frantzisen konsolatorioa bai erran. Bai, egunon. Egunon bai, nortzara eta nondi deitzen duzu? Elgorritik eta Ainoa naiz. Ongi da Ainoa eta zein da zure arazoa, zer kezkatzen zaitu? Beire, kontua da azken aldian arras kezkatuen agola. Errepidean haunitz ibiltzen naiz eta leku guztietan ikusten ditu kontrolak. Forala ez bada, guardia zibilena bertzela poliziarena, isken guztietan ikusten dut. Ba, guk ere bai, ez zara ez bakarra, lasai, ez dire zure irudipenak. Bai, baina kontua da inoiz ez nautela gelditzen. Ganden egunean berian, 3 kontrolekin topo egin nuen eta denetan paso ematzaten. Ez galderik, ez registrorik, ez alkolemiarik, dios. Zuek uste uzoi normala dela? Tira, normala edo zorionekoa zu? Bai zera, nik bertze guzi bezala izan nahi dut. Geldin azatela, paperak eskatu, pixket bordia izan. Ta hori? Ba, nik ez dut arraroa sentitu nahi, eta gainera, gero lagunekin eta ingurukoekin solasean hainitze, haitzen naizelek, ez dakizu ze arraro, bitxo berde behar sentitzen naiz. Denek kontrolotako konte kontatzen dituzta, anekdota guzti kontatzen dituzta, eta ni beti xile. Ez dakitela zerran. Baztertu xamar sentitzen ez dakizu ze gaizki sentitzen naizen. Kasu arraroa. Kuriositatez, ze kotxe duzuzu? Nik, ze kotxe? Monobulmen familiar bat? Gaizki hasi gara ba. Itxasgarririk edo badu autoak? Edo gibeleko bandejan zer duzu? Gibeleko bandejan. Ba, muñeka bat, panpin bat, eta itxasgarririk ez dut hor, ja. Ba, kontroletan gelditzea nahi baldin baduzu, nik uste onena kotxea tuneatzea dela. Tuneatzea? Eta zer da tuneatzea eta ze? Bai, tuneatzea, nuklearrik ezeko itxasgarri bat edo lortzerik izanen zenuke? Nuklearrik ez edo lako itxasgarri bat? Bai, edo atletik klubi jartzen duen horietako bat, edo berriakoren bat, edo nik zer daki behar bada ufestoek taldearen pegatinen bat, edo... Ez dakit? Ba, Euskal Nortasunarekin loturiko itxasgarriren bat jarri kotxeari eta kontatiko dagozu. Bai, nik uste horrela batean geldituko zaituztela. Nik lehen auto zar bat nuen, pegatinaz josia eta kontrol guzietan gelditzen induten. Ta orain? Ez, oain nik ere monu volumena dut, taia gutxigotan. Ba, zuen gomendioak aintzat hartuko dut eta hurrengo kontrolean galditzen hauten. Ta itxasgarriak non erosten altut? Ba, oiek edo zein herrikostatutan izan entzuzu, lasai? Aixa, arrautzen dire? Bueno, ba, probatuko dut, kontatuko da zuet gero, Ongi da, sortu duzun, animo? Eskarmile, kontatuko dizuet.
Tira, Frantzisen konsolatorioak kontrol bakarra erlojuak pasatzen digu, eta gaurkoa hemen utzi beharko dugu. Hala, bihar arte!